Hementxe denak zuten duten, ondo. Orduan, magiz izan behar da, globo gartzen ju, marra atzetik, globo botatzen ju, eta lehertin barria, juntan da hor horatze honekin, bale? Bai? Erotzen badia, bueno, bai, nik behar gutxiago da, gartzen baina, bueno. Bale, botatzeko behintzat, marra atzetik bota behar da, bale? Nire ez globo mila jun baino bota beti atzetik. Zenin arten, jokatuko da, azkeneko zea. Ea, bai ez da play taldea, etorre bezalez, bai ez da play. Ea, azkeneko probak izango dira. Bai ez da ezin da, bale. Zue jarri maian botan igual. Bale, kasu denuke. Orduan, lortuten. Kutxa ben barrun daude, kanika kopuru bat, bakoitzean. Baten igual daude 100 kanika, beste baten 50, beste 90, ezak izan daude bakoitzean. Orduan, soinun arabera, ireki gabe, inbarrazio ordenatu, kanika gutxien dauzkan kajatik hasi eta gehien dauzkanera, bale? Entzunaz eta pixuan arabera ordenatu, bai? Ziriki, Bain zalantzak. Denbora ezakit nola dihoa, baino. Holaxe, zigo dugu. Bueno, ea. Lehenengo jarri ez du hau. Munez mauzkan, gutxien hauzkana. 5 kanika hau hemen. 5. Igarren honetan, 20. Bueno, momentuz, hori baino gehiago hauzkan. Ikusiko dugu. Hirugarrena, honek, 30. Bueno, ondo dikoaz, momentuz ondo dikoaz. Laugarren postuan, jarri ezue, 55 kanika dauzkana, ondo. Eta azkeneko bietan, zalantzak, 60 kanika, ondo diko momentu. Eta azkenekoa, hemen gutxi hau, 80 kanika, ondo. Bai, bizi, lekoa beraia igual. Bueno. Listo, holaxe ziko dugu. Bueno, ea, ikusten ezaguna. 5 kanika lehenengoan, ondo. Bigarrenean, 20, ondo baitaren. Hemen, 30, ondo. 60, ez da izan bestea, baino, okerrezpanago. 55 zan. Ui, hortxe akatxen dute, baina, bueno. Eta azkeneko aragoikoa, ondo, horrenikatuna. Guztua beraz, zuentzako harik erantzan, gara, zebendik baukatze
Bakizu nola Gabonetako melodia zein da ezagun bat. Dindandon, ego berrion. Orduan, inbarrezuek, lau edadantzia beko ordenatu, eta, bueno, proba igual, ez da komeni, zuek ikustea, igual. Ikusizko ze baso dian eta ze ordenetan, igual, azmoa igual. Orduan zuek, proba ontan egon biztenez, ara behire, igual. Hori, atrapai gabe, bale? Orduan, baso bet jarrita orden jakin baten, eta kutsariakin kolpatuz, mi, so, do, re, mi, horiteko aukera dago. Inbarraztu ordenatu ondo, eta melodia hori potzen asmatu bai. Naztu betu bizkatola, ez dakit nola. 3, 2, 1, denbora! Kolpatu horrela, Horrela kolpatu. Venga. Hor jarri azerako baso batzela bat, zer? Bale, ez dut ondo. Bale, ez dakit nola jundan, ea melodia hori, Gabonetan sentitzeko gainean, zer hartu da? Ez dakit nola dian. Igual melodia joko ez du gain, eta ber, nola jarriko ez du, ba? Bale, venga, a ber, joder. Ez dakit ba hola, ez da hola, Ordenen eman da baina, non bakoitza bere lekun, eta ondo ez da hola, asuntoa, A ver. Ez que bain duda berren gau eta Gabonetako abestik eta... Ez dakit ontzan eman barik eta hola, ez da hola melodia. Etorei bezedez beraz, urrengo taldea. Venga, 3, 2, 1, denbora. Baso bakoitzen nota bada, Hor nota hori inkorra berriz, aukera dago. Ez da aldatzen nota, mi hori baso berdina da beti. Mi, so, do, re, mi, baina, inbarrazioa da, nota bakoitzen ze baso da asmatu, gutxienez hori. Hori izan. Bueno, apunto zer zela egin ginean, beraz azkeneko ariketa izango da erabakigarria, dugu bizat punto da bat ez dugu egin duzet. Ea, lehenengo lata, aurrera! Txen bizkat, Lehenengo jarri ez du, lehenengo gabai deno. Vale, venga bigarrena. Aukera daukaztu nahi gara ez du, batera jentztengo, bizka moitzeko aukera daukaztu, Baina torrea ez da eroi behar, Vale? Venga, bigarrena jarri ez du, hirugarrena jarri. Venga, hirugarrena.
Hori, nakaritu hori, bale, zikutazko. Bale, baina platera gero gutxi platerai, jartzeko nahi zitutu, baina gero gutxi barazio platera, Jartzeko orduan ikustu dikazte, baina gero gutxi barazio, bale? Oso, hirugarren jarri ezue, laugarren izango da pixka kongoa, ea laugarren hori, nahi zitu baita horreari, baina ez du dekizu horreari, baina gero askatu barazue, hau guztien badago. Jarri zitu, baina gero askatu barazue. Kapatera baita, Bai, baina hori ikianteke, ekoa zitatu bizkarrekoa. Nik esan dagoen guzti barrez edorrea, Aber gaitzaten, Ekoa dikotu bizkar. Hori da, ekoa mutu razai, zutri gabe. Posible da, laugarrena eta posgarrena gaitzatzen, Nik saion gaitzen da, 6 garri ditut, Posgarra albertzen dago, jarri izantzen dago. Bera, bost puntako eta askoan berbetu, Bost, lau, iru, bi, bat, ez dira bera gozela, eta askatu, eta bera. Bueno, abio empatean, bera, beste zaila gatiko du, aber laugarren jartzeko gaizaten, bale? Venga, hasi berriro. Venga, jarri geneko lata. Jarri lehenkoa, jarri batean erdian, Hortza berdi, hortxe bai. Ezan batean ere desoreko egiten da. Venga, bigarrena. Bueno, bigarrena izan ondo. Venga, hirugarrena. Izatu ikutu da, eraurekin bezala duz, nahi zebaita, baldea da. Hirugarrena. Vale, hirugarrena egin bai. Hirugarrena ez da gauta modu horrek, Venga, jarri hirugarrena. Motor hori, horrek. Ego inda, zara zuena ere bai. Ezen batea numarko dutzio gazi, irazureko puntua. Udaletako horrezkaria zait horrean, udaletako horrezkaria, horreia zaria egoteko, lehenengo bientzat zaria dutzagu, eta gero, txatuko izuet, parteatzei guztiei, igotzeko gotzara, arrazia teratzeko bukera da, bale? Behin dozkagu... Bai, uste dozkagu, Etorrotegi eta nahi badiola, eta zumarraki ezagin zorrean norbait, esan egin zumarrako, baina bon, urretxuko horrezkaria banatuko dituzten zariak. Sari bana, zuen trebezia lantzen jarraitzeko. Hori da. Arazondo baina uste zuen sariak hau ediala. Hoi emesten adia. Bai, baina bueno. Zara antzeko dira, horatxe zuen sariak hau ediala. Bai, pitxo ondio da bate eta ordu zuentzako hauek eta beste batzu bere bai, Zuen Eta orain eskatuko dizuet parteaz egin egiko guztiez tablaura. Globak eskatu gabe eta argazki ateako dugu dano batean. Argazki txuko atea horretu, Honega, Eta jarraitu zion trebezia lantzen, urren urten ere gara zentrola goduta. Bintu, izten diazuko zen buskat, hori da, bintu, hori da. Estamos bien, buen día. Esto es la muy mativa, ¿vale? Bueno, ustedes.